demokratikoa dela, baina gero mugitzen bagara gure eskubideen alde, bateratzen dute makila eta jotzen gaituzte. Sindikatuek zuzendaritzaren egindako bilera batean kaleratze ez traumatikoak egitea aldarrikatu dute. Baieztatu dutenez, inork ez dago soberan Gasteizko Michelinen eta kaleratzeak beharrezkoak izatekotan borondatezko irteerak eta aurretiko erretiroen bitartez egitea eskatu dute. Abenduaren batetik aurrera, Elizondoko egoitzako langileak enpresa publiko bateko langile bihurtuko dira, beren borrokari eta udalaren borondateari esker. Urtean, ordura arte, izan zen hau publikoa. Baina gero pribatizatu zuten eta karri zuten idea enpresa hau. Enpresa honek ez ginuen hemen egotea eta denak borrokatu ginen etengabe, gelditu gabe, baina egunero etengabe tinpidan, eta gostata, baina azkenean lortu dugu nahi ginuena. Hau publikoa izatea berriro. Urte gogorrak izan dire, zeren ez zuten negoziatu nahi gure paktoak, gure konbenioak, borroka ikeragarri izan zen, gezur eta zalapartaka ibiltzen ziren beti erten zuten udaletxean gauz bat, eta hemen bertza gauz bat egiten zuten, orduan ja ginauden pixket nardatuek. Eta gelditu gabe borrokan, azkenean lortu dugu. Nahi ginuena. Eta denak batera, eta jakintza ze, denak batera borrokatzen badela lortzen dela, baina hortarako tenko egon behar dela. Ela sindikatuko eta enpresako zuzendaritzako iturriek baieztatu dutenez, Vidralak 3 labeetako bat itxiko du Laudion eta 80 langile kaleratuko ditu. Vidralak beira egiten duen enpresak Laudioko lantokiko labe bat itxi nahi duela iragarri du. Ekoizpeneko 3 labeetatik txikiena hain zuzen. Langileen batzordeko kideekin egindako bilera batean iragarri zuen erabakia. Langileekin zer gertatuko den zehaztu gabe. Izan ere, Vidralan lan egiten duten 320 pertsonetatik 80 eragingo die erabakiak. Ela sindikatutik zuzendaritzaren jarrera kritikatu dute. Euskal jatorriko multinazionalak bere inbertsioak Euskal Herritik kanpo egitea nahiago duela azpimarratuz. Gogoratu behar dugu. 2023an lehen 9 hilabete hauetan 187 milioiko irabaziak izan dituztela, eta orain aurkitzen gara egoera honekin. Honek zer esan nahi du? Vidralako zuzendaritzak gehiago apostatzen du kanpoan inbertitzarekin, eta hemen Euskal Herrian aurkitzen gara egoera honekin. Aurkitzen gara enpresario batzuekin, ez dira bakarrak, zeintzuk lehenesten duten dirua eta berain akziodunei gainsariak emotea, Euskal Herrian inbertitzea eta sinistea baino. Vidralako langileek 2 greba egun burutu dituzte aurten Laudioko lantokian inbertsioak egitea aldarrikatuz. Orain, labea itxi nahi delaren iragarpena eta gero, hemendik aurrerako pausuak zeintzuk izango diren erabakitzeko bilera burutuko dute. Duela urtebete Amazoneko langileek 24 orduko lehen greba eguna egin zuten Cyber Monday egunarekin batera. Eta urtebete geroago langileek aldarrikapen berak dituzte, hitzarmen propioa negoziatzea. Enpresaren immobilismoaren aurrean, Amazon Trapagaran enpresako langileak grebara itzuliko dira Gabonetan.
Kulturara barkatu igaro aurretik, azken albiste bat, Nafarroako gobernuak ezingo ditu berreskuratu Sendabiban inbertitutako 79,4 milioi euro. Kulturara egingo dugu saltoa, 17. jaz uinen zikloa hasiko da Gasteizen, jaz kulturaren forma guztiei zabalkundea emanez. Ez da erraza izan, baina jaz uinak hirian barrena jaialdiaren programazioa aurrera aterako da. Jaialdearen 18. edizioak 6 kontzertu eskainiko ditu Gasteizko Jesus Guridik Kontserbatorioan, abendua eta ekaina bitartean. Momentuz, 5 talde baino ez ditugu ezagutu. Abenduaren 19an hasiko dira kontzertuak Spin Gospel taldearekin. Urtarrilean Diego Amador piano jolearen txanda izango da. Otsailean bestetik All Day Breakfast Cafe taldea ailegatuko da Londresetik. Martxoa eta apirileko kontzertuak Jesus Guridi eta Luis Aranburu eskolen ikasleenak izango dira. Eta maiatzean Anatole Muster akordeo jolearen kontzertua izango dugu. Diego Amador flamenko piano jolea da, eta bere arte eta bere diska berria aurkezten ari da hemen, lehenengo aldiz Estatu Espainiarrean. Eta beti bezala jazuinan baitere badaukagu presentzia femenina. Kasu honetan badaukagu baitere All Day Breakfast Cafe, emakume formazio guztia, eta Spin Gospel baitere emakume abeslariak aurkezten gospel egiten. 6. kontzertua aurrerago iragarriko da. Izan ere, kontzertu solidarioa izango da hori, eta lortutako dirua jasoko duen elkartearen iragarpenarekin batera ezagutuko dugu. 4 prototipo aurkeztu dituzte Tabakaleran, Makinas de Ingenio jakintzen bidegurutzean erakusketaren arira. Artea eta zientzia uztartzen dituzten 4 prototipo aurkeztu dituzte Tabakaleran, artisten eta zientzia erakunde eta enpresen arteko lankidetzaren emaitza dira artelanak. Artea, zientzia, teknologia eta gizartea elkartzen ditu Tabakalerako Makinas de Ingenio jakintzen bidegurutzean erakusketa berriak. 4 prototipo berria aurkezten dira ikerkuntza proiektuak prozesu esperimental baten baitan daudenak. Erakusketa hau Tabakalerak ekoitzitako 4 prototipo berrik osatzen dute, 4 artistek, Laura MM, Marina Otero, Elsa Iranzo eta Maia Vicentek gidatu dituzten lan prozesu bizi baten emaitzak direnak hain justu. Erakusketak artearen, zientziaren, teknologiaren eta gizartearen alorraren aniztasuna biltzen du. Hala nola robotikari, neurozientziari, nutrizioari, datuen bistaratzeari, jasangarritasunari edo ingeniaritzari buruzko ikerketak artearen lenguaiekin edo diseinu espekulatiboarekin elkartuta. Herritarrentzat zabalik dagoen sorkuntza zentro bat izanik eta ezagutzaren aldeko apustua egiten duen testuinguru batetan egonik, diziplina ezberdinetako personen artean lan egiteko modu berri bat bultzatuko duen plataforma izan nahi du Tabakalerak, gure garaiko funtsezko gaiei eta erronkei elkarrekin eta artetik abiatuta
heldu diezaiegun. Proiektuok Donostia International Physics Center, Techniker BCC Innovation eta Basque Center on Cognition, Brain and Language erakunde zientifiko eta teknologikoekin lankidetzan egin dituzte artistek. Otsailera arte erakusketa ikusteko aukera izango duzu eta Tabakaleran. Kulturan lehen sektorera begira badugu berririk, nekazaritza eta abeltzaintza azoka egingo da Leioan Euskararen egunean. Leioak Euskararen nazioarteko eguna eta nekazaritza eta abeltzaintza azoka ospatuko ditu. Azokaren 14. edizioa izango da. 80 postu izango ditu nekazaritza eta artisautza produktuekin. Gainera, ganadu erakustaldia, lehiaketak eta gastronomia dastaketak izango dira. Iban Rodríguez Leioako alkateak gaur goizean aurkeztu ditu programazioaren xehetasunak komunikabideen aurrean. Aurten Leioako bi ekitaldi aurkeztera gatoz. Alde batetik, abenduaren 3an, ohikoa den nekazal azoka burutuko dugu bertan, Leioako erdigune honetan, eta era berean bai Euskararen eguna ospatzeko eguna aukiko dugu abenduaren 3ko hau. Datetan, bat etortzea horrek benetan emoten duzkula aukera handiak nahi genduana edo gustatzen zaiguna bateratzeko, ezta? Alde batetik nekazaritza eta abeltzaintzaren mundu hori, euskararen munduagaz bai lotu ahal izatea. Asteburuan Leio Astarrek herri kirolez, bertsolaritzaz, euskal dantzez edo euskal musikaz gozatu ahal izango dute besteak beste. Programazio zabala diseinatzeko bai aukera emoten dozku, 80 posturekin beteko dugun esparru bat edukiko dugu, hemen Bulebarrean Jose Ramon Aketxe plazan eta Errekalde plaza inguru honetan. Programazio osatzeko euskarazko aisialdiko beste ekimen batzuk egongo dira, batez ere adingabei eta haien familiei zuzendutakoak. Ipuin kontalariak, sinema saioak edo escape room saioak azaroaren 30ean osteguna hasiko dira eta abenduaren 4an astelehenan amaituko dira. Azken albiste honekin iritsi gara gurean gaur albistegiaren bukaerara. Hauek izan dira gurean gaur jasotakoak, edonola ere badakizue. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro hamaika.eus atarian. Ondo izan eta bihar arte. Ongi etorriak saiora, amatasunak, gurasotasunak, feminismotik hitz egiteko plaza edo plazatxoa. 2021 urtean, zaintzagatik lanaldian murrizteko egontzien eskaren 85% emakumezkoena izan zen, eta eszedentziakin antzeko zerbait gertatzen da, inkluso datu ustut handiago dela. Hemen dugun gonbidatuak Garik, datu horien atzean ezkutatzen den salbuespenetako bat dela esan dezakegu, eta gizonezkoa eta berak hartu izan du, urte batzu ez, zure aurraren zaintza lanetarako murrizketa hori. Kostatu zaite ni alabarekin nolako harreman estu berezi hori izatea. Honein 6 urte ditu, eta egia esan hirukote horretan, zaila egin zait. Ez da, bere amarekin duen harreman estu hori normala den moduan, oso polita izan da, baina sartzearena nire burua hor edo kokatzearena, egia esan kostatu izan zait, naiz eta oso presente egon eta nire esfortzu guztiak jarri horretan. Eta beti aldarrikatu dut ere, beste horren, ez zango aitatzen izan daiteke beste horren papera, ez? Zenen, ere zailtasunak ditu, zen dut, paper guztiek dute zailtasuna, eta bigarren paper hori edo bigarren plano batean gelditzen den pertsona horrek duen funtzioa, bizipenak sentitzen duena, eta hori guztia, emozioak, mugitzen diren emozio guztiak kudeatzea ez da erreza.